Imanol Pradales, Ekonomia Sustatzeko Foru Diputatuak eta Roberto San Salvador, Deustuko Unibertsitateko Komunikazio Errektore ordeak, Bizkai Week 2012 inauguratu dute. Unibertsitatea, enpresa, gizarte ekonomia eta gobernantza arloei aplikatutako gizarte berrikuntzari buruzko hausnarketarako 4 jardunaldi. Horretarako 4 egunotan lehen mailako aditu eta ikertzaileak Deustuko Unibertsitateko liburutegira joango dira. Eta bertan beren esperientzia partekatuko dute. Intereseko eremu bakoitza uneko joera nagusietara egokituko dute. Kasu praktikoak eta arrakastadunak aurkeztuko dituzte eta abar. Era berean gizarte berrikuntzaren astea 2012 honetan lantegiak egingo dira eta bertaratuko den jendeak hausnartzeko eta partartzeko gaiak izango ditu. Bizkai Week gizarte berrikuntzaren astea 2012 Deustuko Unibertsitateak eta Bizkaiko Foru Aldundiak batera egiten duten eta Deusto Gizarte Berrikuntzak eta Deusto Forumek antolatzen duten Bizkai Lab programaren barruan sartzen da. Bizkai Lab Bizkaiko Foru Aldundiaren eta Deustuko Unibertsitatearen arteko lankidetza esperientzia berritzailea da. Helburua lana sortzea eta Bizkaiko industria eta enpresen sustapena ematea da.